renunciar a mi cargo de presidencia. Evo Moralesek Boliviako presidenteak bake soziala bermatzeko dimisioa eman du armadak kargua uzteko presioa egin eta gero. William Kaliman armadako buruak Moralesi iradoki zion dimisioa eman zezala baketzea eta herrialdearen egonkortasuna bermatzeko. Presidenteak azkenean etsi egin du ondoko ohartarazpena egin ostean, kolpe zibiko, politiko eta poliziala izan da. Esan behar duguna da, lehenik eta behin, hau kolpe bat izan dela, estatu kolpe bat izan dela. Estatu kolpe bat gauzatu dela orain, baina prestatzen ari zela aspaldidanik, ez? Azken finean, esan dezakegu, hau hasi zela prestatzen mas gobernura heldu zen momentu horretatik. Hau da, gobernu bat heltzen denean, eta gehiengoarentzat eta batez ere, betidanik ahaztuta eta baztertuta izan diren sektoren alde gobernatzen hasten denean, jatorrizko herriak, nekazariak, langile apalak eta bar, momentu horretatik. Orduan egon zen lehenengo saiakera bat 2007-2008an kolokan jarri zuen prozesua eta gobernua, baina lortu zuten horri buelta ematea. Momentu horretatik ona pasatu da hamarkada bat eta hamarkada horretan jarraitu dute gobernua bertan bera uste saiatzen, baina era askoz diskretago batean, ez? Eta kontua da, urriaren hauteskundeetan ikusi zuten aukera mas boteretik kentzeko. Eta hauteskunde horietan Evo eta bere gobernua kendu behar zuten bai ala bai botoekin edo bai ezin izan bada, ikusi denez, iruzur bat zegoela iragarriz eta presioa egiten eta kanpaina bat montatzen bateratzeko. Orduan, esan daiteke, zegoela aurretik ja plan bat definituta, ez? Beste leku batzuen gertatu den bezala. Beste egunean adibidez, Binto hirian egin zutena, sartu zirela eman zuten sua alkatetzari, atera zuten alkatea, moztu zioten hilea, bota zioten pintura gainetik, eraman zuten kaletik arrastaka, halako errebantza eta gorrotoa daukate barruan. Eta hori ikusten ari da, egun hauetan egiten ari diren. Orduan, orain dagoena, kolpea ja behin gauzatuta, jasarpen bat, bai maseko jendearen kontra, bere sanitartekoen kontra, badaude kasu batzuk non, baditu dituzten adibidez ministroen eta kargu batzuen sanitartekoak, eta horretaz aparte, kasu batzuetan sartu dira hien etxeetan eta zuen diete. Adibidez, Ebok Kotxabaman duen etxean sartu dira, dago bideoa interneten, apurtu dute dena barrutik, zentzu horretan, egiten erabiltzen ari dira indarkeria eta daukate gainera barra librezen eta kalean ez dago ez da polizia pertsona horiek babesteko. Bai Evo eta bai Álvaro García daudela txapare. Da zonalde bat, kokaleroa, handik dator mugimenduko kokaleroa non Evo Morales buruzagia zen, eta han izkutatuko dutela edo mantenduko dutela. Posibilitateen barruan sartzen da Evoren bila joatea eta atxilotzea, eta kasu batean agian hiltzea ere, auskalo gerta daiteken, eta adibidez Kubako kanpoarrenetarako ministroak egin du dei bat, ziurtatzeko eta bermatzeko Evoren bizitza. Hau da, gerta daiteke edozen gauza. Orduan, buelta emateko egoerari oso zaila. Kontua da, hau jokatzen ari dela ere kalean. Kalean momentu batean erresistentzia handia badago, eta ematen du, badaudela sektore batzuk indartsu direla, antolatuta daudela, hori historikoa da Bolivian, eta prest daudela borrokatzeko, agian geldi dezaketen neurri batean, baina argi dagoena da, hauteskunde berriak egongo direla, horretan ez dago inolako zalantzarik, kontua da, noiz izango diren, eta zein baldintzetan. Orain boterea ez dauka aurreko gobernua, orain boterea dauka eskuina.